ikusten badugu egoera, ba, ikusi dugu nola azken aldian apostu etxe pila bat ireki dituzten herri eta auzo ezberdinetan. Eta bueno, horregatik plataforma ezberdinak sortu ziren Iruñ herriko auzo eta herri ezberdinetan. Eta gurarteko elkarlan bat, bueno, gurarteko eztabaida batzuen bitartez taula ikusi genuen, ba, agian momentua zela eta beharra denak batzeko elkarrekin eta mankomunean dinamika ezberdinak ateratzeko. Ikusita Iruñ herrian sortzen ari ziren apostu etxe ezberdinak taula, udaletxe ezberdinetan hasi ziren ordenantza berriak egiten. Orduan justo elkarlanean hasi ginen plataforma ezberdinak eta ikusi genuen ba momentua zela ere Nafar gobernuari kaina sartzeko eta moratoria bat atera zuenez, ba 6 hilabeteko geldialdi bat apostu etxeen lizentziak ematerako orduan. Orduan ikusi genuen beharra kaina sartzeko eta orduan eskatu genuen bilera bat Nafar gobernuarekin. Ikusi genuen oso disposiziona Nafar gobernutik eta gauza pila plantatu genien lege berriari dagokionez. Horrez gain, baita esan genien ponentziaren barruan egon nahi genuela gure gehien bat bizilagunen ikuspuntua hor bertan aipatzeko. Orduan, bueno, bilera bat besterik ez dugu izan, erantzunen zain gaude, espero dugu Nafarroko gobernuak ere mugitzen hasiko dela ahalik eta azkarren eta gurekin kontatuko duela. Eta hori, gehien bat da, egingo den lege berri horretan, hainbat gauza sartzeko. Uste ematen ari den loraldi hau apostutzen aurkakoa kaletan eta gehien bat gazte eremuan, dator, bizka bat ere gure aisialdia enfokatzen ari dutelako olako jokuetara, eta nabaritzen ari delako aldaketa pila bat, esate baterako, Aralar elkarteak esan zuenagatik, hori 18 urtetik 35 urte bitartera dago orain apostuak egiten duen perfila, eta horregatik gazteok kaltetuenak gara, eta horregatik ere ikusi dugu behar hori mobilizatzeko, kalera ateratzeko, eta gu lehen maila horretan egoteko. Hasi gara mobilizatzen eta bueno, erabaki dugu otsailaren 8an mobilizazio egun bat deitzea. Lauterditan hiru zutabe aterako dira bata Golemetik, bestea Labritetik eta hirugarrena Cuatro Vientosetik. Eta lauterditan hori hiru zutabeak aterako dira eta 6etan hasiko da mobilizazioa Gaztelu enparantzatik. Orduan hori, dei egiten diegu Iruñ herriko jende guztiari gurekin batzera otsailaren 8an. Oso garrantzitsua da herria kalera ateratzea eta esatea behin eta berriz ez dugula postetxerik nahi eta behar ditugula bai prebentziorako aldaketa batzuk, lege berri bat eta kendu nahi ditugula bai dauden makina guztiak, baita postu etxe ezberdinak irekitzen ari dituztenak.